29 herrialdetako 1500 erakusketari bildu ditu beken makina erremintaren nazioarteko bihurtekoaren azken edizioak. 6 pabiloietan banatutako estanetan sektoreko azken berrikuntzak ikusi ahal izan dira. 3500 produktu baino gehiago. Egun Europako 3. azokarik garrantzitsuena da bihurtekoa. Mondragon korporazioak ere izan du bere ordezkaritza beken, bertan izan dira Avantail, MSI taldea, LKS Next, Fagor Automotion, Danovat Group eta Idekoko ordezkariak, eta injustu ere horietako bat agurtu behar dugu. Oliver Dioslado, kaixo ongi etorri. Hola. Tira, CNC-ko arduradune komertziala zaitugu, Fagor Automotionen, sektore askotan ibilita ere, zuen kooperatibaren merkatu garrantzitsuena makina erreminta da, eta hori horrela izanik suposatzen dut bekekoa ezinbesteko hitzordua dela zuentzako, ez da? Konta iguzu, zer erakutsi duzuen bertan? Bai, ezinbesteko eventua da guretzako, eta han gure azkenengo nobedadeak aurkezteko moduan eduki dugu. Gure 3 negozioetan bakoitzak produktu ezberdinak erakutsi dute. Adibidez, FIPADeko negozioan serie 3 deitzen dugun kode linealak edo rotatiboak erakutsi dugu. Serviceko negozioan Fagor Digital Suite plataforma erakusteko aukera eduki dugu, eta CNC-en gure HMI interfaz modukoa, eta honekin aukera eduki dugu irabazteko ACM makina erramintaren klusterrak egiten dauen innovazio saria. Hori da, ez da, aurten zuentzako izan da, berrikuntza sarietako bat, fabrikazio aurreratuko berrikuntza saria, jaso duzue 4.0 kontzeptuaren kategorian, esplikatu ezaguzu ezertxo bait gehiago proiektu horri buruz, zer nolako proiektua da eta ze berezitasun dauzka? Bueno, gehien bat da interfaz intuitibo bat, erabiltzen duen pertsonarekiko erraztasun ekoitzeko bere bete beharrekuak, baita ere oso personalizable den interfaza da. Eta gero baita dauka berezitasun bat da eguneraketak errazago itzen duela, ero azkarrago itzen duen eguneraketak. Esperotako mugimendua izan da, zuen estandean, ze balorazio egiten duzu alde horretatik? Bai, egun guztiak gure estan jendez beterik egon da, bai bezeroak eta bai beste bazkide etorria dute ara. Gehienak izan die gure elkarrizketak izan die negozioari buruz, gehienak adibidez proiektu berriak aurkezteko, eta baita ere sorte auki dugu sinatzeko eskaerak bilera horietan. Hortaz, sinatu dituzue kontratu batzu, azokan bertan? Bai, hori esan digute nire lankideak, eta aukera eduki dugu hori egiteko, eta pozik, noski baietz. Zalantza barik hori albiste hona da. Hori ohikoa izaten da, azokan bertan kontratuak iztearena? Landu behar dezu aurretik asko. Hau da, adibidez, segurazki nire lankideak hasi zuten proiektu hauekin igual oindala urte batero, eta behar dezu akzio ezberdinak hori feria baten sinatzeko aukera eukitzeko. Garrantzitsuena da eskaera hartzia, feri izan da, ero beste leku baten, hori da garrantzitsuena. Tira, kontratu batzu beraz dagoeneko itxita, beste batzuetarako suposatzen dute bidea irekiko zenutela pasaden astean. Ematen du honek pixka baten nolabaiteko pista sinatzera iritsi zaitezkeen kontratu kopuruari buruz, zenbateraino balio izaten du bihurtekoak pixka bate egoerari pultsu hartzeko? Bueno, garrantzia handia eukitzen dau, zuk dakozu aukera bi urteetan zure bezeroei edo partnerrak ikusteko. Garrantzia handia dauka, da leku bat zu sartzen dezula jende asko epe mugatuan, eta aukera asko emuten dizu eurekin harremana jartzeko, eta zer nolako
arnaza topatzen dezun merkatuan. Batzuetan hobia izango da, beste batzuetan txarragoa. Tira, azoka honek balio izaten du produktuak erakusteko, jasotako errekonozimenduak ere jaso daitezke, hori da esate baterako aipatu moduan zuen kasua, bezero berriak egiteko. Zer gehiagorako baliotzen duzue azoka esate baterako, hornitzaileekiko hartu emanetarako, etorkizuneko joerak ikusteko? Bai, etorkizuneko joerak bai, adibidez, gure taldetik I+D-ko jendia juten da, ara ikusteko zer norako nobedadeak dauden, baina gehien bat da harremanak lotzeko. Bezeroekin, gure bitartean baita ere, gure lankideekin, gure ofizinan dauden jendiarekin baita ere, atzerritik etortzen die bizitatzera eta eurekin euren dauzkaten bezero garrantzitsuenekin etortzen die. Gehien bat harremanak lotzeko eta aukera paregabea da eta horretan egoten geha. Merkatu guztiak ez daude hain indartsu, hori kontuan izanik sumatu duzue nolabaiteko geldialdirik edo motelaldirik? Guk egia esan da ezain beste. Egia da pandemiatik ezkero dirudi gauzak moteldu egin direla, baina guk ez dugu sumatu hainbeste hori. Egia da momentu honetan igual Europa aldian ikusten dugula moteltasun hori, baina beste herritan ondo ikusten dugu salmentak, proiektuak eta etorkizuna. Mexiko izan da, aurtengo herrialde gonbidatua, zergatik da estrategikoa bere merkatua, ze interes du industriarentzat? Nik Mexiko garrantzia handia hartzen ari da nearshoring mugimenduagatik. Nearshoring da mugimendu bat hasi dela pandemiatik gero, ze pandemian enpresa asko ekizuten arazoak hornitzaileekin materialak hartzeko, eta gehien bat estatu batuetan dagoen industria forza boitzen dugu bere hornitzaileik gertu egotia. Horrezegatik Mexiko hartzen ari dago garrantzia handia, egia da baita ere daukogula tratamendu ekonomiko berezi bat estatu batu eta Kanada eta Mexiko artean, eta horrezegatik enpresa ugari ari die mugitzen Mexiko aldera eta garrantzia hartzen ari dago. Zuek merkatu nazionalean, hasi zineten duela 55 urte, baina gaur egun salmenten 90% atzerrian egiten duzue. Konta iguzu non zaudetean zeintzu dira Fagor automozionen merkaturi garrantzitsuenak? Guk saltzen dugu 50 herrialde baino gehiago, gehienetan itzen dugu distribuidore bitartez, salmentakoiek, baina guretzako garrantzitsuenak dienak guk daukogun ofizinetan, gure jendia han dauden merkatuetan. Mundu guztian zehar gaude, Europan, Portugal, Espainia, Frantzia, Italia, Alemania, Reino Unido eta ontxe undala gutxi ireki dugu ofizina bat, estruktura bat Txekialdian. Gero Asian daukogu India, Txina, Taiwan eta Korea, eta Amerika aldian estatu batuak, Kanada eta Brasil. Guztira 700 lagun gaude, horietatik 500 bazkideak gare, eta gehiengoak hemen Euskal Herrian egiten dute lan. Eta konta iguzu, kopuru handietako ekoizpena egiten duzue, ala neurrira egindako jantziak dira gehiago. Nolako merkatua da makina erremintaren sektorekoa? Merkatu zorrotza da, zer bilatzen dute? Bai, oso zorrotza da, beti dabiltzate eskatzen personalizazio bat, eurentzako. Hori zaila da komertzialekiko, ez dozu botatzen serie luze bat gauza berdinagatik, baina zaitzen geha hori gero eta hobiago egitea.
Baina bai, oso zorrotza da eta beti eskatzen dizute teknologikoki edo innovazio aldetik aurrera pausuak emutia. Oinarri nagusia makina erremintarena izan da ere, egia da azken urteotan beste hainbat merkatutan ere sartzen joan zaretela, hala nola aeronautika, automozioa, energia, fabrikazio aditiboa edota metrologia. Zergatik da hain garrantzitsua dibertsifikazioa? Bueno, lehendik eta behin salmenta ikuspuntutik. Zuk ezin dozu euki zure esperantza guztiak sektore batian. Saiatu behar duzu, saiatu ezberdinetan sartzea. Egia da, zuk esan duzun sektoretan makina erraminta da sartzeko modua, bai? Baina geroan, barruan, zuk ikusi dezakezu zer nolako joerak dituzten, zer nolako beharrak dituzten, bezeroak. Horrezegatik baita da garrantzitsua diversifikazioa, zeren zuk innovazioko iturri bat da zuretzako. Handikan ikusi dezakezu beharrak eta zu hemen pentsau zelan solventau eta zelan emun bezeroei eskatzen duena. Aurtengo biurtekoan, bigarrenez, industrian generoak duen garrantzia ikustarazteko gogo eta espazioa izan da. Kultura aldaketa horrek zer nolako erritmoa darama eta zein da esate baterako egoera zuenean? Bueno, egoera motela, oso motela, bai. Ondion gauzak asko egin behar dugu, arlo horretan, emakume gehiago garrantzitsu duen postuetara llegatzeko eta ikusteko emakumeen presentzia hori gure enpresetan. Gure enpresan egia da gero eta jende gehiago, gero eta emakume gehiago ari die arduradun postu horiek hartzen, baina ondion esandakoari moduan, ondion lan asko egiteko daukogu. Adibidez, azkenengo datuak akademikoki emakume gehiago daude gizonez baino, orduan berandu ero laizter emakume horiek gure enpresetan sartuko die, eta ikusiko zer nolako moldaketak edo aldaketak itzen dugu, baina egia da, ondion asko egiteko daukogula eta hori potentziago behar dugu. Tira, eta agurtu baino lehen eta Fagorre Automozionen datuetara etorrita, pandemia hasieran izandako geldialdia gaindituta, hazkundea konstantea izan da harrezkero, iaz esate baterako 90 milioi euro inguruko fakturazio eskuratu zenuten, zein da aurreikuspena aurtengo urterako? Bueno, pandemia horretik 53 milioi euro fakturazioa eduki genuen, egoin, esan duzu mozela, 90 ingurukoa. Helburua da hori mantentzea eta gitzea. Plan estrategikoa gabiltzitzen eta gure helburua 100 milioko fakturazioa heltzea da. Ea lortzen dugun eta horretan gabiltzen lan asko egiten. Horretan lanean. Biurtekoaren hurrengo edizioa noiz izango den ere dagoeneko jakinarazi dute, 2026ko martxoaren 2tik 6 izango da. Horra begira, noiz hasten zarete zuek lanean? Hori jada hasten gea lantzen, adibidez guk biltzen gea zer nolako feedback daukogun aurtengo edizioarekin. Horrekin jaitzen dugu igual lerro batzuk lantzeko urrengoko ediziorako, baina egia da urte bat baino lehenago hasten gea ja sakonki ikusten zer nolako gauzak erakusteko moduan gaude, zer nolako mezua gura dugu bermatzea eta zer nolako akzioak egin behar dugu gure presentzia rentagarritasuna izateko. Oliver Dioslado, CNC-ko arduradune komertziala Fagorre Automozionen, eskertzen dizugu bisita. Hurrengo batera arte. Bai, mi esker.